Hitzak ez dira hitzak bakarrik, hitza ez da utxakea. Bakoitzak bere zentzua dauka, bere sonoritatea. Hitzek hizkuntza sortzen baituten, ta hizkuntzak jendartea. Eguneroko ariketa bat da euskaldun izatea. Hizkiak josi eta hots hori ahora eramatea. Hein handi batean da zuzaren horren berri ematea. Hitzen gainean pausatzen baita giza identitatea. Eguneroko ariketa bat da euskaldun izatea. Darabilzkizun hitzei ukatzen bazaien libertatea. Bihurtzen zara hirugarrengo baten propietatea. Horrexegatik garaiak garai entzutea esatea. Eguneroko ariketa bat da euskaldun izatea. Trailarararairararairararai, trailarararairararai. Eguneroko ariketa bat da euskaldun izatea.